Zona lau, txuleria, joder. Beste honean etorri jaten bat eta esan zuztan. Joder, ahora bueno, erdeaz esango tago, ahora chulería, joder, ahora que ya vivís de esto, tío, tan ¡buah! ¿Qué dices? Hori, alzara egon kartela ondizetan, baina ez kobretan, handasenak moduan, ez? Bueno, garrantzitzuena, manager gabe egin dugula guzti hau, hijo de puta. Letrak, seria besten dutza, txuleria, joderrek. Besteak beste, gairen bat aipatzearen. Naizu, egia esatia, aitasunari. Segun nun, gaztetxe bate izteta eskatuko udaletxe baten berdina. Danak erantzun dabe hori, ez? Venga, esango guzemako grau dugun tope guk, tope. Bai. Zenbat? 2000. Tope. Agertokirik barik ezin dugu iratxe ulertu. Ostras. Zezaia. Ídolo eta horrek momentu baten zain dozu. Esta gente toma colacao, también. Ez geneukan esperantzarik, sufritzen ikusten izun berriz. Ia zoriontzu izan ginen, urraiek inguratorik. Betiko geltokian tren barik, bakeak bira usteltzen duenetan. Azken arnaza, zuk eta nik, bakarrik nago bakarrik. Eztabaidak animalia izuekin, edatera datoz begi hauetara. Ta zaten dudan guztia ez da gia, etzera noa, etzera noa, etzera noa, etzera noa. Bakarrik ta belozek, bakarrik ta belozek, bakarrik ta belozek. Bakarrik ta biluzik, bakarrik ta bizerek, bakarrik ta biluzik. Bakarrik ta bizerek, bakarrik ta bizerek, bakarrik ta bizerek. Bakarrik ta biluzik, bakarrik ta bizirik, bakarrik ta biluzik, ta biluzik, ta biluzik. Ez geneukan esperantzarik, ez geneukan esperantzarik. Sona, musika maite dugun ondako. Antxon Carretero eta Iratxe Perez. Santurtziko Mamariga auzua eta Aramaixoko Ibargoia. Ez tozu edaztu, ez? Nondi zatozien edo? Ondionez. Ondionez. Eta badakitzuen nora zoi esen? Nora joatia gure dozuen? Ez, bat ere. Gutxia ondio. Gutxia. Nahiago dugu ziakitea.
Hori bai, baina jatorrixe importantia da. Ez da, nondi gatozen jakitxie importantia da, do? Iratxe? Bai, bueno, ni oso batekoa naiz, orduan. Oso bai, beti bihotzen egongo da. Gaur egun baina Bilbon bizizara. Bai, Eta zu Antxon, Ni gaur egun lekitxon bizinaz, bai. Ados. Ze konta iguzu, segatik aldatu, zatik bizizarien bate lekitxon eta bestia Bilbon. Bueno, ni lekitxora joan naz, zein nire neskala una lekitxokoa da, eta orduan, ara joan naz. Ondo lekitxon, Oso ondo, gustora bizizara. bai. normal. Arrasate, Aramaizo, Arrasetatik ez dauka, lektora. zeran da? Ez dauka, zeran da? Alderik ez. Alderik. Bueno, xeleke aldia, xeleke, zatik ez, segetik. Venga, ba. Zu Bilbon, iratxe. Bai, Marigan, bai. En la urbe. Marigan askotan, hori, jendea baki nor naizen be bai, eta nahiagote pisukideak ez ezagutzea. Anonimotasunaren bila. Bai. Ederto. Bueno, txuleria, joder, ze puntutan dago entxetaldia, badakit, daukutzura, hainbat eta hainbat proposamen jaso duzuela eta joteko, baina zelan dagoin, ze puntutan dago? Gentiak uste dago, gazela, en la pomada de la pomada, eta du abizaten. Bai, ¿qué dices? Como, beste unien etorri jaten bat, eta esan zuztan. Joder, ahora bueno, erdeaz esango eta, ahora chulería, joder, ahora que ya vivís de esto, tío, tan ¿qué dices? Es cojonante, o sea, barre baten, o sea, hori uste dozu, ez? Ta zuk, o sea, berak moduan, gente gaizak hori pentsauko da, ez? Ez dut uste, ez. Bueno, ez aquí. Ez gaude. Danok, joder, no sé qué, ez dakit, atzo basati parean bi kartel daz eta bizetan da dutzuleria, joder, eta ni bezaten dut, hombre, berez hor gaz, baina... Bueno, ez gara bat ere konsiente. Baina, horret esan, hortik ze... Zondori xatera zeike hortik, Claro, ezta? vale, kontzertu askotan gazela eta hor gazela, ez? Vale, baina, bueno, hor arte, ez? Tampoco... Sin más, ez? Hortik eta profesionalizatera bada baldia, ezta? Badau jauzixa, ezta? A ber, nik uste dute musikan profesionalizateko bai, zu nahi hori, eta bide hori hartu behar duzula. Eta gu ez gu hartzen ze badakigu nondik gatozen. Orduan, gure lokala okupatuta dago, hortik gatoz, hausokoa gara, herritxikik batekoa, eta punka egiten dugu. Orduan, bai, nahi gabe kartel totxoetan gaude, Ja, nahi gabe, eta ez gara konsiente, Segatik zeuste duzu eta esazira. joaten gara gau pasaz jotzera. Orduan, 40 minutu nun edo. minutu ron, heldu ginen 40 minutu berandu, ez? Bai, 42, no? Eta lo... Eta 40 orduko paranda batekin da, akaso? Uste dut... Portuko Rampitik, Ondarrotik, Durangora. Eta, bueno, ez diogu garrantzi hori ematen ere, ze gure ustez, yo creo que lauron ustez, politzena da lakelo gaztetzean jotzea, eta soruan jotzea, eta gure harima da, gure esarma da. Hombre, Luego gero la guapo puta dago, hostia, sea, gero bai. guapo dago, zatia, guau, que sonidazo, gentío, hasta aquí ser, baina, bueno, lan, no es benka, esaten, buah, ¿qué hacemos aquí, es? Lan, como... Bai, ez, agertoki handitxetara eta baldintza honetara fan, baina gero guzteta jatzue berriro Bai, asko zu bebeto. lokatzetara geiztia, edo? Asko zu bebeto. Baina lokatzan bizi garelako, osea... Bai, osea, bestia, como sorpresa... Ez daukagulanik edo lanpillo bat, pluriempleo, osea, gaude sobreviviendo eta martxan bizitzan, baina... Bai, daztaldiak hasieratik, ez, doia zela... Argi daukiela, Técnico de sonido, técnico de luces, ya hasieratik, eta guk indogu hori, hori, adibidez, 40 minutu, venga, erungo... Eron behar... Eta eurei pagau gure jakine bai, claro, eta guk kobretan dugunakin hori pagetako, eta... Horren politzena da... Aberazten ezaritzi, ezta? Aberazten ezaritzi, ezta? Argi urotiztira. Pringado batzu gara. Hostia, estáis, jo, estáis en todo, jo, estaréis... Bueno, aurten bai, baina datorren urtean ja, jo guia guztitan, Bai, baina alzara egon kartela ondizetan, baina ez kobretan handazenak moduan, ez? Bueno, garrantzitzuena, manager gabe egin dugula guzti hau, hijo de puta. Hori galdetu behar notzuen. Managerrik, segatik erabaki dozu ez eukitzea managerra. Segun lertzen dut, badakit badukotzuela hainbat eta hainbat proposamen, eta horrek badakarrela berez ja, nahikoa lan, gestino lanetan, horrek ordu batzuk, badakar, bai ala bai. Zeuengan hartzen dozu lan hori dana. Horregatik hauek. Bai, ez? Estresa, eta...
Zuek itxia erabaki dozue hasieratik, do it yourself punkaren lema, Ez que ez da erabaki bat, osea, gu musika egiten dugu, dakigun bakarra, delako, ez da, osea, eta listo, osea, ez da proiektu bat, talde bat gara, listo, punk talde bat gara. Da lo loco. Ez que ez da plan bat, ez da, lortu bio guau, orduan, basango txau manager bati, ja joango gara, como, ta kantu hau, txen bagu holan, igual, va a tener más tirón, no sé qué, ni de coña, esto hori, ni de coña. Beti, o sea, en ningún momento de, jo, es que hemen igual gentia, o sea, hitz hori ez da urten, ensaio inoiz. Zuzenekuak, txuleria joder ikusi dugunok zuzenien, ez diongo bi zuzeneko berdinak, seguramente, baina feedbackari dago kixonez, ikuslegoaren partetik zei gertzen duzu zuek agertoki gainien. Hombre, segun Gipuzkoan, Hoi nabaritzen la pillo bat, Ez que iratxe ikusten dut askotan publikoari apur bat, xaxatzen edo kritika itzen, eta Gipuzkoan bereziki iratxe. Bai, bueno, es que bizkaitarra naz. Gipuzkoa roi, ze pasate jako? Ba, osoak zaretela, oza, es que... Odola non. Tantxatzea doa ba, beste honien nu izan zen, Zumaian, ez? Ba, bitu, Zumaia, ojo, Zumaia. Salbu espena, legea berresten duen salbu espena. Gipuzkoako honena. Bai, sin duda. Bueno, bai, izan zela, hostia. Eta Bizkaian askoz beroagoa da, ikuslegoa, ara? Ez que depende non, eta kontestua, eta egoera, ez da? Ba, Bilbon beti ondo. Bilbo, o Portugaleten joten badago, bai, zelagunak, eta bai, familia. Talia ez... Portugaletekoa da, nima maria izan da. Eskerralekoa da. Gorara maizo. Taldea bankoa da, orduan han badauko... Han tiroi geixo dauko, beste dozin lekuta baino. A ver, tiroia ez, la gente nos quiere ahí, punto, baina, ja, gustatu edo ez. Ados. Zuzenekuen prestaketei dago kixonez igual, ez galdetzia hobeto igual, ez? Zero. Ez tozu ezer prestatzen. Zero. Ez introrik, ez... Oiaz, lista berdinakin urte terdi, bi urte, lista berdina jotzen. Bueno, iru berri... Sartu ditugu iru abesti berri, holan jotzen, baina... Esto gualdatu ordena, de repente, o esto pentsau... Eta, momentu hontan, iratxe, zuk, salto, eta nik ingo dezela, Eta nik betik pasako naz, nik arbakin. Kaotiko moduan, salto la vez. Ez dago ezer aldez aurretik zainduta, momentuan bertan, urteten dana ateratzen duzue erraietatik. Ezta? Hori izan dut. Bai. Eta txarto zaudenean, kontzertua askoz bereziagoa da. Bai, ez? Terapiatik badauko zuen dako txuleria joderrek? Txuleria guretzat terapia da. Terapia da. Bai. Sortzerakoan, eta gero hori, ez? Ateratzerakoan. Hori da. Abestixen sorkuntza zela itxen duzu, melodixia eta dakar antxonek, badokotzu moduz operandi zehaz bat, edo... Dazkantu batzuk, igual, nik inditzutenak eta beste batzuk iratzen ideia batetik bisok jatara hotzagula kantuan, nik enaukela kantu hori inoiz holan atarako, nintzen holan hasiko, baina berak esaten duzte igual, behitu, holan gure hastia, eta gero hemen igual ingo holan, eta gero hemen holan asaltzen moduan, eta nire vale, eta a ber, zelan, eta normalian urten da, ez? Eta gero beste batzu nator ni etxetik, y digo, esto es así, y no vamos a cambiarle nada. Baina este cacho no sé qué, digo, ez, hau holan da, eta ya ezin da aldatu, holan indot eta holan da. Bai, depende bestia. Bai. Igertzen da, bat, ez? Bai. Igertzen da, Niki hauak beranak, Hau da, bai. Harina hauak eta nire dia askoz geldo hauak. Letrak, seria besten dutza, txuleria joderrek. Besteak beste, gairen bat aipatzearen. Nahizu, egia esatia, maitasunari. Maitasunari? Dana. Hori erantzun hori esan espero. Total full. Maitasunari asko. Danatxe. Bai, gehiena, baina maitasunak diero dakartzan... Nazka, bai. Dakartzan gauza danak, ez? Ez da, karo, maitasuna zentzu honian, zentzu txarrian, maitasunetik urten dan momentu batzuk, Mina. Zara mina. Home, gero bai saien dugu, ez dakiz de la policía, da la purba, ez dakiz, ez? Poliziaren lagunesari, Ez, desde luego, ez. Ez. Ados.
Laurbe, izen zan zegoen estreinuko lana, eta berezik interesatzen jat, eustot ikusentzuli be interesauko jakie dotziela, segatik, zelan bukatu zinuten Aritz Arreguirekin grabatzen, Usurbilen, gaur egun, Euskal Herri mailan, estudixo esanguratsuenetako bat, eta garestienetako bat bebai. Cabrón! Zela bukatu zinuten grabatzen. Zera bukatu zinuten, kuriosidadea dauket. Berri zen kontzertua geneukala, berri zen edo Zaldibarren. Bai, benetan. Deitu gintu, dei bat jaso nuen, edo Miriamek edo zekit dei bat, eta nor zara, eta no seke, Aritz Arregui. Te lo juro, que tocábamos con Rúcula. Nos dio un mensaje a Instagram y nos dijo, igual erantzun gabe eta no seke, eta deitu zigun. Berak gure zoizuz dezuen. Bai. Eta zer sentitzen da hori jasotzerakoan? No sabíamos quién cojones era, ¿no? O sea, ezakitzen zeizan bez, zeretan? Que va. Mik ordurako banegitzen, bai, hombre, este de Mondragoko... Baina, tu tienes tu edad, gaztetxoak eta beti grabatzen hor lokalean eta... Eta proposamena jasotzen duzue, ulertzen dut, arro, eta jendeak, holan, como... lagunak, buah, Aritz Arregui, buah, grabatu behar zuen beraga, hasta, pues venga. Bai, oso ondo, hori, pobrea ginela, eta bere movida izan zen. Bueno, danas todo kontauko, Vale, Laurbe atara zinuten, 7 abesti dituena, eta uste badokotzuela abesti kopuru horrekin zerbait berez izan. Zeurrengo diskoak be, spoilerra ingo, 7 abesti. Segatik 7 abesti. 7 bat? Euskal abertzaleak basari orduen. Bueno, sin más. Zin da, hau ala hau. Horrezkara sartuko, Eta ingoan be, ibili gara hor apur bat, 6 gutxi die, venga, 7 eta zan dugu, 7 ondo da, 7, venga, Euskal Herria bezala. Oso ondo. Eta euskarazko 2 abesti, ekiko ditu disko berri xabe. Horrekoan 3, ingoan 2. Bai, ez esan zeintzuk, Ados. Maitia, eta... Bestia da prueba sorpresilla, ¿Sí? Sorpresón, se viene. Hori ezingik kontau, Vais a fliparla. Bueno, Sona bideo podcastean beti galdetzen dugun galdera bat da. Zein da txuleria joderren katxea? Katxea? Galdetzen dut, bai. Benetan, ¿qué eres? Espera, ¿qué eres? Puto broncano, asquera, zein da katxea? Beti galdetzen dugu. Erantzuna da, nona, segun nun, gaztetxe bate iztetazu eskatuko udaletxe baten berdina. Danak erantzun dago hori, Bueno, ez beti, Ez beti, kopuru zehatza ez dugu lortu oingoz, eta guztako jatun txuleria joderrek. Venga, zango guzemako grau dugun tope guk, tope. Bai. Zenbat? 2.000. Tope. O sea, ¿cuál es mi cámara, Ori? Y para la caja laboral. Que me meo entera. Izen zari, Elena kopuru zehatz bat aipatzen eskartzen da. Baina, 0 batik. Eta 0 batik, para moine multas, azken aldi honetan. 0 batik, bueno, 0. Y por lo de Valencia. Y por Valencia. Ederto, vale, hori da zegoen katxea. Eskertzen dugu, kopurua aipatu izan. Gure katxea ez da, hori da, gukora dugu topea. Udaletxe baten eskaja laboralekin zauen mierda bat. Gure katxea da 1.500. Bai, hori da baina Liska berriekin 2.000 izango da, eta listo, ya está, tío, ya está. Komplejo barik, hombre. Pero valemos mucho más. Mucho más, baina, bueno, realitatea. Gaina eskatzen dut nik. Ados, venga. Urrego galdera, eta ipatu beharrean hau, zuneria ipamentxo bat inbiko dotzau, Aintxon, super txuleria joder. Eta zergaitik bai? Ez, bueno, a ver, badaukelako beste proiektu bat, El Bolkete be, bai. Baina nire bai beste proiektu bat. Bueno, zune ez da nire proiektua, zune da bere proiektua. Zera sartu zinen zunen? Zera sartu nintzen zune, bietzauen gitarista bat, eta Ñako ezagutzen nahuenez, esan zotzan, behiratu txuleria joderen bideoren bat, gitarrista hori pegatzen dotzun zure proiekturako. Eta antza guztau jakon, eta zan zuztien gure oso sartzia kontzertu bat, osea, zuzenekoak itxera, zan naben, bai. ¿Ados? A lo loco. Osea, dije, bai. Eta zerako estiloari dago kixonez be, bat itxen dozu musika batzen zetxu. Hombre, nire musika hori elektronika lanen jatu asko guztetan, baina
Guztetan jate gotia bai beste leku baten, eta gitarra akustikakin bikanta joten ditut, bajuakin beste bi, dana da euskeraz, oso raro da niretzat, orduan, zan ben, horregaitik, Juan. Horrek erakartzen zau, ezta? Bai. Ados. Hombre. Eta bai, ez egiteko lan, Hombre, bai. La residencia, Horre motibo hori. Claro. Hombre, horrek ben, bai. Pero que ya se tira, que estamos aquí, o sea. Sí, bai, que gratis me va a ir. Baina, bueno. Hombre, a ver. Garbi itzegin dugu. Nire taldea bat dauzkat, el bolkete da nire taldea, txuleria joder baino lehena onaukana, baina txuleria joder, como la Nire estamos taldea da txuleria petando, joder. antza, Txuleria joder nire taldea da. Vale. Eta iratxe zu baukotzu martxan beste proiektuaren bat edo? Konta iguzu. Zule, ze. Eta hablau, tío. Hombre, hemen esaten bagozu, hemen ikusen txuliego hauki interesa. Berez, venga, ba, boi. Bai, bota. Bihotza apurtu daukat, Vale. orduan, abesti berriak olan idazten eta txuleriantzako no balian. Porque me decía, hori da supermoñaz iratze, ez digu, oza, ez da txuleriantzako. Claro. Ados. Orduan, karen, neukan letrapillo bat, eta ni hasi naiz gitarrakin olan egiten ala nari, ¿sabes? Y digo, guau, ¿qué me está pasando, tío? Zer da, hau? Orduan, ugerreko partaideak hartu ditut olan, niretzat, ze ugerria amaitu zen, aurten edo. Bueno, diska bat daukate olan amaiera bat deitzen da oso polita da. Vale. Oso polita, musiko oso onak dira, eta Bilbokoak, San Inaziokak eta me los he robau. Eta gaude holan egiten sintearekin, eta ni gitarrakin, eta moña eder bat. Ados. Bueno, niretzat. Baina zuzenekorik eman duzue? Ez, gaude komposatzen. Ados. Por primera vez en mi vida gaude, bueno, nago, hostia, ez dut ordaintzen Castelrock, Bilbon, entzaietzeko. Eta, bueno, bai, proiektu berri, es que estoy mayor, ya. Bai? Zahartzen? Bai. Zahartzen Soy adulta eta orduan, horrelako gauzak. Gauzak bai. Oso ondo. Bueno, izango da decepcionante. Joder, hori saltzeko modurik egokixena besta. Es que oso tristea da. Tristea da. Ojo. Depresi... Triste baina ederra, ez? Tristea. Vale. Bueno, sonan, garrantzi handixea muten dutzagu, soinuari, txuleria joderrek topatu dau bere behinbetiko soinua. Disko berri honek eukiko dau beste zertzela batzuk, edo... Ez. Ez que... Ez dakit. Baitu, ni oina zina zolan pedalio batzuk erabiltzen, baina eske... Lan, zati oso konkretu batzutan, orduan, sin más, soinua da, distorsión a tope, bateria a tope, tupa, eta bajo, ahí, punk, eta ez dakit. Ez que, jo que sé, diska berrian izan da, como, hostia, abesti bakoitza, super desberdina, bata bestea. Baina gitarren soinua berdina da. Baina guretzat, baina egia esan da punka. Gitarren soinua berdina da, pal tema más cañero y pal tema más tranquilo berdina da. Mira, abesti guztia punka dira. Bai, punk, claro, bai dala. Pero punk roka, tal. Zer da punka zuentzako? Zer da punka, beitu. Ramonesen kantanteak esaten zauen, zer da punka, es una cosa que va de sentimientos. Y es justo lo que hacemos, porque no estamos ahí como... Berbetan, ez dakit, denbora osoan kritika politika o kritika sozial, eskaz besta hor sartuta, ze hori ez da sentimientos, hori da, bueno, kritika beharrezkoa, baina ez da, baina eske ni oso ados nau. Definizio horrekin. Bai, oso ados nau. Sentimendu kontuak die, punka. Bai, ze sentimenduak, holan, bum, esatia... Bai, eta ni uste hori, azken molan egon garela pizka flojak, Laura, kolan sentimentalmente, bueno, gure mobidekin, bizitzakin, eta kontzertuak izan diela, osea, erraietatik, osea, es que, nago, pero vomitando, osea, movida, eta diska grabatzen eta bai, izan da como hipervisceral, ez dakit nola esaten den euskaraz, izan da, osea... Diska grabatzen abotzak eta esaten, aritz para, zenao... Necesito fumar un cigarro. Asko mugitzen zaitxu, ez da? Bai, gero eta gehiago, eta uste dela, zaudelako regular gaude, zaudelako baterio. Te quiero, tío. Badi urte batzu, ja. Agertok izan dara jozula, agertokirik barik ezin dugu iratxe ulertu. Ostras, zezaia.
bueno, denok daukagu fatxada bat, ez da? Osea, jendeak pentsatzen dagoena niretaz, ez dakiz zer den, ni bakin dor naizen. Bakizu, orduan, nagustitzen zenean, yo creo que es como, me la pela, osea, ni bakin dor naizen eta listo, eta ingo nahi duana. Eta, bueno, desordenekin bai, gero, ay, lo que me han dicho, que si he hecho una orgía, que zer, ni zer, eta hablako movida, eta orain ja barregurria, ez da, osea, como me la pela. Ez que ez bauzu lan ikusten, sufritzen duzu, eta ni ez nago sufritzeko por lo que piense la peña, ni ez nago horretan. Osea, ni bakin dor naizen eta oso gustora nago. Ezi, gentiak oso larri sinisten dago, ez? Digo, kontzert, ez? Nire bai, nire ídolo eta horrek momentu baten saben dozu. Esta gente toma colacao también, o sea, es gente normal, ez? Gero oso ondo ditzen dau, bere hori, ez? Baina ez pentsau gero kaletiko lan bizigarela, bestela egongo ginen psikiatriko baten, edo... Ez da jasangarria. Ez da jasangarria, tio. Bueno, gila da bai, nabaritu dudala, aldaketa bat, ni azkenean dara matzate 10 bat urte edo, bueno, ez hainbeste, baina ia, eta bai egia dela ikusten dudala gero eta neska gehiago lehenengo lerroan, eske nabaritu dut pilo bat, eta neska gazte pilo bat, gozatzen del punk, del odio, eta holan hori gustatzen zait pilo bat. 40 minutu nolan gu ez gaudela gure zona de konforten edo, eta neska oso gazteak etortzen dira, buah, brutala, es como un norzaren, sino, buah, es que ze ondo egiten duzula nahi duzuna, igual, igual ez ahi gustatzen gero nor naizen, edo nire musika, edo zela mugitzen naizen, baina gustatzen zaie, hori, presentzia hori eukitzea emakume bat, eta nik ez dut horreatikan egiten, baina liberean emakumeako lan ikustea de una manera positiva edo, hori bai hartzen dudala ondo eta gustora. Eta bai. Ezen geike desordenen hasi izan Iratxe gura gaur egun erreferente bihurtu dala emakumezko gazte berri begira? Hola sentitzen duzu? Es que yo no quiero tener un papel así. Baina es mucho. Bai, ardura larregi da, ezta? Ez dute egiten feminista naz, baina ez dute egiten feminismoaren gatik. Egiten dut nahi dudalako. Bere urtetzen jatzulako. Bai. Oso ondo, Antxon Carretero eta Iratxe Perez. Hainbat galdera egiteke geratu jaku, baina denporak die. Eskerrik asko, Joko, eskerrik asko goiena. Eta txuleria, joder. Biotxa. Horantxe, zuzenekoarekin utxiko zaituztegu. Eskerrik asko. Gozatu. Maitia zara zoriontzu, bihar ez dara zoriontzu, atzo izan ziren zoriontzu, zure bizitza zorionduz. Ordaingoaren ez nahi zoriontzu, ordaingoaren ez gara zoriontzu, ordaingoaren ez nahi zoriontzu, ordaingoaren. Zaude eta horrela erosoan zaude. Antxon! Zoriontasunetik aratago, zoriontasunetik aratago, zoriontasunetik aratago, zoriontasuna da.
besterako ez da, horren besterako.